Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atzaldeon eta ondo etorri naiz irratian eta naiz irratiaren eskutik egiten den Gamerauntzia irratsaiora. Bideojokoen munduko gaurkotasuna landuko dugu, bai nazioartekoa eta baita bertakoa. Bi astetik behin, ostegunetan, Twitch saio bat egingo dugu eta astearteetan irratsaioa izango da naiz irratian. Gero, bideoa edo podcasta ikustea izango duzue baita. Oingo notizia nagusiak, E3 azoka digitala badator, eta garai honek ez izaten albiste gehien izaten dien garaiak, baina badauzkagu hainbat albiste. Bai garatzaile handiak, bai txikiak, hainbat albiste botatzen dabiz, eta adibidez PlayStationen Horizon Forbidden West aventura eukiko dugu, Ubisoften beste bai, Dying Light B, eta bestelako batzuk aipatuko ditugu, adibidez, Sonicen 30 urteurrenaren zerbait, eta baita Dragon Questen 35 urteurrenan ospatzeko biztandaren joko batzuk. Aurreko saioan, euskaratutako 3 jokuri buruz hitz egin genuen, eta sinistu edo ez, aste honetarako badauzkagu beste 3 joko euskeratu dienak. Nire solaskideak aurkeztuko ditugu, orduan lehenik eta behin Aritzo Herriosola, gure aditua. Arratsaldeon, Damian. Eta gure kazetaria, Lander daukagu, hemen. Arratsaldeon, gugazia berrotan ibildana da saio aurkezten ibildan, Damian Madena biti edeko bai, moderatzaile moduen guri eruten, apurut arrastetan, ez da? Baina, hemen gauz, dano batera. Azkenean ezagutza gehiagi dagoenean sartu zenke barruraino, ez? Eta batek eta labia dago, ez? Eta Gari Larrañaga gure teknikaria, zein berakin ez baldin bazan ez ginukena ez behingo, eskerrik asko. Eta, honekin hasiko notiziekin eta Lander emongotzat pausu. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Damien komonte da moduen, hori ez da, E3 egaitzik, azoka digital handion egaitzik, albiztien eskasitxu dekogu, baina, horrek ez dago esan gure, ez dugu zenik kontu ekastenetarako orduen, holan ezustien, saioa baina apurtxuet harintxu hau, esako arduradunek komente da bez, E3en egon dizen aurkezpenen ordutegi guztizek, ez da? Ordutegi guztizek ez, nahiko liotxu dukin da hemen, euren webgunien zehaztu da ez batzuk, beste batzuk garatzaileen kontu izan dire, orduan apur bete komenteko dugu zentzuk izango ditzen hola nagusizenak eta segunetan emongo ditzen ez da. Lehenengoa izango da ekainako 12 azoki E3 hasten den egun bardinen, eta bertan egongo da Ubisoft, bere Ubisoft Forward ekimen ezagunegaz, hartzaldeko 7etan izango da. Berton oinoko ez teko oso argi zer ikusko dugun, baina ez dakitze aritzia, ze espero duzun edo? Ubisoften partetik, ez dakit, agian urrengo Assassin's Creed ez erakutzi, baina nundi jungoan tiroak erakutzi iztzakete. Igual DLC-ren bat edo, ez da? Assassin's Creed Valhalla. Baina ez dakit, Assassin's Creed azkenari kasu handirik gengo daten, salmenta aldetik eta etzen exitua izan, aurreko biaren alderantziz, aurreko biak asko saldu zian eta oso ondo ibilizan, baina Valhalla bikinguen hau oso ondo zun funtzionatu eta ez dakit kantxa gehiago mango joten DLC-ak sartuz, o paso dengo duten urrengora. Eta gero baitare, agian izan laizkena da, Ubisoften barruan, esango bet. Betiko ezagunek ikuskuz, Rainbow Six seguru egunerak eta barrien bat edo gongo da. Egunerak eta DLC-a, eta... Nire guztiko baten asko, Rayman barriren bat agertzia.
Ja, ordue da, ze azkena Rayman Legends izan, ja ez dakiz urtetan agartu esan bez, eta kriston joku esan, bidimentzineko plataforma joku, baina horren falti da Ubisoften partetik. Betiko mundu irekiko jokuek apurut da, albo batera itxi da, igual proiektu pertsonal hauek, ez? Bai, Oineko hor jotzen dabiz, Ratchet and Clank eta hori be asko entzuten da, eta igual olako zerbait izan leike bai uberen dako. Ondo gongo esan, niri guztik baten gitxin ez. eta hori, oina goratu nez da izenak, Watch Dogs zan, Bai. azkena aurreko urtean estrenatu zan, Bai. baina, bueno, horrentzat ere DLC-en bat edo anuntziatu zakete. Urrengo... Eta egia esan, Bai. barkatu Lander, Ubisofterako ez dago zerbait esatezuna, akigu jolas horren esperoan o jolas handiren bat, datozte guztiz, dana aurreko urteetan, dana aterata, eta hasiera batean mintzat ez dator jolas handian esperotan gero ikusiko dugu, ez? Xboxen o Bethesdan... Baina Ubisoften aldetik Star Warsen jokue hor dau, Ez dut uste zerrerako txiko da benik, baina... Ja, esan zuten bastante atzeratu zala, ez? Ez dakit zelan ebiliko dizien untxo momentuen, baina, bueno, ia urte apur bategaz hori zikuskogu. Bueno, gero hori Ubisoft. Urrengoak? Urrengo egunien, ekainak 13 igandien, horteko benetako saltxie. Xboxek bere aurkezpena ingo du hartzaldiko 7etan, baina ez da ingo bakarrik, ze klaro, ingo urtien, Bethesda erosidio, Bethesda Games bere ganatu Xboxek, eta bisek batera ingo dabe aurkezpena handize, orduen, 80 minutsuko iraupen aukio da bela sartu da beia, oso luzi izango da. Eta, bueno, jokupila espero dugu bertan, ez da? Bai. Espero igual aurreko urteko, edo ondala 2 urteko bezala konferentzia egitea, zeizen zala jolasa, txapa gutxi gabe, trailera, berdan bezalako ritmoan. Eta, eske, agian parra izan zu Damian, baina zenbaiten konferentzia ikuste dituzu, eta agian dia bideo bat minutukoa, eta 5 minutu garatzaiekin hitz egiten. Eta bai, batzutzari interesante izalezke, baina publikoan euneko gehiena nazkatu iten dira. Hori da, holakorik ezen aurkezpen baten, horrek eitxik gerorako da... Hori da. Bale, hau txitxe, bueno, igual joku komentiko gozapur dut, hemen askotxu dauz. Halo Infiniteko gu, hori bai ala bai egongo da, ja bertan erabidea ben irudi komertzialien ikusileike, eta seguren ikusko dugune, multijokalez izango da, azken batien Halo Infinite nahiko atxeratu da, datorren urterako aurre ikusitxe dau, eta ikusi gendun hori kanpaina edo jokalari bakarrantzako modue, eta bain falte da Haloen beste atal mitiko edo sagunen, azta? Horren hori ikusiko seguramente. Eta gero Bethesdan aldetik... Eta barkatu Laner, eta grafikoa mejoratzea, ze aurrekoan meme hori ontzan, ez? Bai. Aurkarien zeak, diseinua poligonajea oso bajua zan, eta etzan teksturak da oso ondo zauden, eta pixkadori mejoratu behar daukate ateratzeako. Ja, sorte apur bategaz emontzi denpori apur eta atal hori hobetxeko, ezta? Eta gero, karo, Bethesdan aldetik, ja, imaginitan dugu nundi jungo izen tiroak apurtxu bet, eta Starfield azkenien ikusti espero dugu, hori mundu irekiko Elder Scrolls Fallout izango dana espazizoan, orduen karo, horrentzako jago asko dauz, oin denpora batetik ez da belataten Bethesdakoa koloko joku handirik. Eta gero horrek endute, betikoak espero dugu, ez da, Deathloop, pasan urtein argitaratu behar zala, baina atxeratu indabela, Ghostwire Tokyo, gero hor dago Indiana Jonesen hori proiektu bai, ez dakitzetela erakotsiko da ben edo ez, baina, bueno, badek izkausatxuek eta sorpresa asko espero dire bai. Wolfenstein berri bat, seguro. Nik espero dut, Wolfenstein berri bat. Hori asko komentatzen da, egia esan. Bale, gero paseko gara, egun horretan oinoko geusagisa egongo dire, ze Square Enixen aurkezpena behatzik eta laurdenetan izango da, gabekoatan. Hor joa, egiz izan, hose egongo da, ez da zuzena. Final Fantasy? Final Fantasy seguro, zazpigarrenan remake-ko Intergrade bertxino hau, hobetue. Eta, bueno, beste, gero euren betiko apur bete joku gazgarratxiko da besta. Oin gitxi iragarri da bien The World Ends With You, horren bigarren atala erakotsi behar dabe. Eta, bueno, Japoniarrak izen da, azkenien, espero dabe bai, euren zera gisa batati ez da, euren atletik gitxua batati. Gero, egun bardinen horregaz gain, ekuiko dugu Warner Brosena, PC Gaming Show eta Futures Game Show,
honetanak zehaztu barik zerruten izango diren, baina hori badakigu ekainak 13 ikandien izango dizela. Gero hurrengo gunean astelenien, egongo dire Baioneko zehaztu barik ordutegizek, Capcom eta Take-Two, honena ez dakigu seguru ze joko espero, ia torkizunera begir izaten da ben, Monster Hunterren eguneraketaren bat edo seguru erakutsiko dela bertan. Baina, gero ja azkenengo egunien, ekainak 15 aste hartien, horretorko da berriro potolo da saltxie, ze Nintendo gongo da, bere Nintendo Direct eiru 2021egaz, arratsaldeko 6etan, eta esan da binagaitzi, bakarrik softwarea gongo da bertan, ez da gongo kontsola barrik, ez dugu ikusko Switch Pro hori, por fin. Baina, jokun aldetik, ez dakit txaritz, zeustezu. Bueno, Nintendori gauza asko espero zaizkio, ez? Azken finean Switcha hor dauka, eta naiz eta Switch Proan zea ondan, baina, Switcherako jolasa ateratzea. Eta, ni baten zain nago, ez? Pokemon Legends Arceus, ze aurrekoan erakutsi zutenean otsaian edo izan daizke, urtarria otsaia ustazala. Martxan igual, ez da? Zizan, Pokemon... Ez dakit, datentzat oso txarra naiz. Baina, gaina zuzenean eman genuen gemereuntzeatik eta aipatu genuen grafikoki oso geski zegoen, horrela ez zuten erakutsi behar jolasa, eta pentsatzen, jendeak kexatu zen, animazio zenbaitenak 10 FPS-etan zijusten, zenbait Pokemonenak, eta hori negargarria zen, eta hiriak eta mundua oso utza ikusten zen, bati behar konparatuz, konsola bertan daukan adibideakin, ez? Beti Breath of the Wild-ekin konparatuko da, ze mundu irekia izanez, eta oso geski ikusten zen, eta, espero da, gainera esan dutenez, 2008ko egotabiko hasieran aterako dutela, ja itxura ona izango dutela. Baina... Bai, ikusi egin behar, ez? Itxo egin behar. Ze pentsatu gatu, Horizon Forbidden Westen ikusi egin joan bideo hortara pasatzen bagaia, esaten dut. Aurkera joteko, hor dare, komentatu zuna, ordutegiak eta ikusiko dugu zerbait gehiago zehazten doan, eta oin igual garatzaile eta enpresa desberdinen aurkezpen bereziai buruz. Ja Horizonen aurreko gunean ikusi egin joan, ez dakit ze komentatuko zinukien, esatu dut azteko, gero dago Far Cry, bai. Nik izan dukena lehenengo jolasa urrungo generaziokoa. Grafikoki eta teknikoki esatezuna, jolas honetan zematen da generazio saltoa dagoela teknikoki. Baina hor, baita ez, irten baldin bada jokua PS5 eta PS4ako, naiz eta grafikoki salto handia egon, hori igualetan nahikoa izango, ez? Esaten dutena da, PS4an hartzen dabena jokua, eukiko dabena da, Horizon Zero Dawn 2, bezala, baina oso antzekoa, ez? Nire beldurra da hori. Baina, hori zebera beti pentsatz, jolasa hau egiten dituztenean beti dute konsoletarako. Konsola honen eralako diseinatze dute, pero aurreko generaziorako jetxe egiten dute, eta PC-erako igo bazakete igual pixkatigo. Kaso honetan, nik uste saltoa ongo dala, tantzeman ongo dala. Eta PS4koak, bai, pixat zehan berko dute. Kalitate bajoko jolasa jaso beharko dute, baina, Vale, igual, joango ga bizkortxua bai, puntuatzen. Igual komenteko guagoinoko, ez importanti da, ez tekola argitaratze datari koinoko. Mundu guztik esperoan State of Play honetan esatie, baina inoko COVID gaitxik eta bilurrorre gaitxik basan da badazpadan, ez da bila eser finkatu gure. Eta, jarratxiko orduen urrengo aurkezpen handiz egaz, ez da? Bai, hori da. Far Cry 6-ena izen zen, Ubisoften aldetik, lehen jostagarritasun bidizioa ikusi alizen genuen, lehen gameplayze. Eta, ez dugu ikusi olako aldaketa handirik, ez da? Betiko Far Cry da, mundu irekize, misinio piloa itzeko, arma piloa, eta, zorakeri asko bai, ez da? Bai, azken finean urteroko Far Crya, eta... Hori ze da. Honek bai badeko argitaratze dati, Ze urriak 7 urtengo da, bai PC eta kontsola danatan, azkenean. Switch kendute, kontsola danatan. Bai, komentatuko ditugunetatik, lehenengoa izango dela uste dut. Ez baldin banago oker. Bai, hori ze da. Hau da hor bilendeko gune momentuz. Ze gero urrengoa izango da antzeko rolloa, bai aia zombizekaz, Dying Light 2, Stay Human. Hau erdil egondala, ze denpora pilo egonda berandutxiekaz, desagertute,
Eta teklan dekataban harinuko gunien aurkezpentsu txikitzuen, ba, ikusi da, egiz izan niri harritxu izten, oso itxura ona, parkurre horre mantetzen dugu harinoko atalien moduen, baina ez da bolako aldaketan dirik, baina ikusten bai grafikoki aukerak emoten dauzenak, egiz izan, ez da, niri ilusio asko izten ikustik. Bai, eta bat esan zutena, ez? Jendeari entzun dutela komunitateak, ze ikusten, komunitateak ze mekanika notatzen zituen, etziela egokiak, eta horiek bat zuzendu dituztela. Bai, da, pixkate joko diferente bat, ez? Neri gogo handia moten doz, lehengoa ez nahi zibili asko, pixka dirinintzen, baina, ostia, baina ikusita bigarren ertengo dela eta ikutzen doz pixkat, goguak. A ber. Bai. Gero Dragon Quest, komentatu dugu lehen, bi urte hurren dauzkabula, Dragon Quest eta Sonic, bota lander. Bai, Dragon Questen agotamaosgarren urte hurrena daia, JRPG famatuenetarikoa ez da, Final Fantasy gaz batera. Eta, holako bi joku barri handi aurkeztu bizan. 12. atala izango dana, Dragon Quest 12 The Flames of Fate. Eta gero horregaz aparte, atalik ezagunena izendana beti, 3. horren oso remake berezitxu erakutsi bien, holako Octopath Travelerren estilora inikoa. Eta egitz izan, saleri asko motibetxi, hauze remake hau ikustiek, itxura ikistan itxuriko. Eta ez teki argitaratxe datarik ez batak ez bestiek, baina, nahiko gitxin ez remake nahiko aurreratu ikusi da, ze 12. jokuko teaser txikitxu bakarrik ukikoen duen, irudirik erakutsi barik, eta informazio oso gitxi emon da. Baina, ikusten da gitxin ez saga honeri, bizizemon gure txera, ez da? Eta bat garantzitsua ez, ipintzen, Unreal Engine 5 engo dutela, jolasa, eta Unreal Engine 5 orain dela aztebete intzuten Epicek aurkezpena, ustet, eta ikusten zen teknikoki, garatzei guztiak Twitterretik eta zoratzen zauden. Erakutsi dituzten kapazitatea aurrera pauso handi bat egongo da. Bai, da bat ez nire ustez, grafikoak hobetzia baino, da ere optimizatuta garatzeko aukera bat emoten dago, nun hori, eruan zenken, isa renderizazio tope batera, bentsat, konsumo bajuago batekin. Bentsat hori da ematen da itxura. Bai, eta fotorealistak, ez? Twitterretik tipo bate jarri zuen, aterazion bere txakurrai oe gainean argazki batzuk, eta hortik modelo 3D bat aterazun, benetakoa ematen zuna, eta denbora errealean izen errendirizatzen ez da izen bat poligono, eta ordenaioa zaukan izugarrizkoa, ordenaio ona zaukan, baina, eta, hain ordenaioa hain errazi joan, zeintzuna zen, estena berdina 1000 aldiz jarri, eta alare ondo zijoan. Bai, zoratzekoa. Bai, zoratzeko izan da aurkeztu dutena. Bai. Eta Sonicena ez dakik komentatu dugun, ez du komenteu, da egiz izan... joko batian oinarrituta, ez? Bai, hori da, atako dabe Birmaster esizio bat, izango dela Sonic Colorsena, Sonic Colors Ultimate izenegaz, eta iraiek 7 urtengo da PC eta kontsolatarako. Aldaketa handirik barik, uiko jokuen ikusi gendun bardine da, apurbete atal grafiko betut ez da, baina, gauza gitxi. Eta, gero horretaz aparte, apurbete urte hurrena gogoratzeko Sonic Origins atako dabe, hau izango da bilduma bat lehen bidimentzioko joku horrena, Sonic bat, Sonic B, Sonic 3 and Knuckles, Sonic CD, horren gogo direitanak. Eta horrentzako, kasualea ez da jarri argitaratxe datarik, kurioso da, bilduma sarba da ez dakitzega baserien zain dagoen, ez da, jentie motibetako edo ez dakitz. Eta azkenik 3. joku bet bai iragarri bien, izango dela Sonic barrize, 2022ko, olako teaser bategaz oso generikoa, zehalko zan izen edozein jokutakoa. Bai, eta 2022ko edo osa. Bai, hori da. Ez bai, barkatu, Lander Mostia, igual, euskarazko jokoak komentatu behar ditugun, eta lehenengo, egonda txatean komentario bat, oiukatu eta batzuk agurtu dabe, baina itxura danez, galeseraz hitz egiten daben, eta jokoak itzultzen dituan, lokalizatzen dituan pertsona batek kontaktatu dau, eta, Diolch, ustot daukala izena, hitz egingo dugu, ze kontaktuan jarriko gara, erontxe txatetik edo komentatuko dugu, bale? Eskerrik asko komentarioagatik. Eta besteri barik, igual bigarren
sartuko duguna da, ilargiren eskutik, bitxikerien kortea bat, bai? Tartetxo bat. Bideojoku munduan hain ezaguna den Mario Brosek lehengo urtean 35 urte bete zituen. Shigeru Miyamoton pertsonai honi hasiera batean Jumpman, salto gizona deitu zitzaion. 1981 urtean hartu zuen parte lehen aldiz Donkey Kongen bideojoku batean. Baina badakizue gure iturgin famatuari hain bereizgarri egiten dion bibotea mugaketa teknikoengatik jarri zitzaiola. Dirudienez garai haietan etzan batere erraxa ahoa jartzea. Eta horregatik gaur egun hain bereizgarri egiten dion bibotea jartza erabaki zuten. Gainera, honek bereizgarritasun handiagoa ematen zion pertsonaiari beste diseinuen aurrean. Eta badirudi asmatu zutela. Ze inork imagina dezake gaur egun Mario Bros biboterik gabe? Vale, bueno, hor, Super Mario eta bigoteen inguruko bitxikeri hori, nik ennekien bentsat, ez dakizuek. Ez, nik ere ez. Nik ennekien eskerrik asko iarri. Olakoak gustora entzuten die. Eta, bueno, hain pasatuko ginean, euskaratutako 3 joko horrek komentatzera. Gutxi gora era, bueno, ez dago denbora asko, baina nahi uste dut importantea diela. Bai, ez da, azkenin batin honeri eindan lanan apurute ikusgarritasun emoti, ez da, euskaratzeko hartu da behin lan honegaitxik. Lehenengoa da, Mirlo Above the Sun deitzen den jokuet. Digipen Giro Bilbaoko laugarren mailako ikasliek da behin jokutxu be da. Ez da oso joku handize, baina egiz izan niri asko harritxi uste, ikasliek egin dauela kontuten hartute, ikasliek, klaro. Bai, oso kalitate hona dauka. Hori da, ez da, azkenien... Mota horretako 3 triplea bati ematen da, hori da. Egia da, daukan karakteristika batik, igual ez tala hori, baina... Eta hurrengo jokuek, jokue, da, harinako saian komente gendu moduen, Ibai Oiangurenek barriro euskaratzeko lan hartu da ben, bi joku ez da. Lehenengoa izango zen Inside, Playdedek 2016 urtien argitaratu ban pasada bat, super joku arrakastatxue, azken urtietan pioa zari erundeuz, orduen, olako lan handi bet ez da euskaratutik guztiek, kriston meritua dago, da, aprobetxen behar da. Bai, eta eskerrek asko bebai, beste jokue euskaratu da bena, aipatxeko da, ze krestona da, ia ondo esatetan izena, Hyper Light Drifter da, bebai 2016 urtien Heart Gamesek alertu ban pixel art, olako zeldan pausuek apurue jarratzen da bezen aventuratxue. Eta egiz izan harinakoan egon nintzen zuzeneko txobut baten jolasten, Ibai gazganera. Bueno, azkenengo atalerako, elkarrizketa bat daukagu, elkarrizketa hau, ezin izan ginuan zuzenean egin, orduan, diferituan egingo dugu, eta hau izango da, ontxe ikusiko duzu, baina Ibai Aizpuru Arakama, da Somorro Studioseko garatzaileetako bat, bai, eta bere Guillotin jokua aurkeztuko dau. Eta nola estan zuzenean, zuek idatzi zekizue komentarioak, bai, eta gero bukaeran irakurriko ditugu baita irratiko entzuleak jakitzeko ze komentatu dan. Eta gero erantzungo dugu, edo zer zalantza baldin badago ere, bidali gure gana eta hurrengoan ere esango dugu. Vale? Orduan, besteri barik, ondo pentsatzen bajatzue, elkarrizketa sartzen dugu. Gaurko elkarrizketaren tartea iritsi da, gonbidatu bereziarekin. Ibai Aizpurua, Somorro Studioseko kidea, eta, bueno, Guillotin jokoaren arduradun eta sortzailea. Gaur batez ere, Guillotin jokuari berari buruz hitz egingo dugun, naiz eta gero Somorro Studiosi buruz ere jartungo dugun. Ongi etorri. Kaixo denoi, mila esker gonbidapenagatikan. Bueno, lehenengo elkarrizketa ofizialki egiten duguna gure kanalean. Lehenik eta ben, Guillotin jokuan ari lanean orain, beta bat, bentsate froga bat, demo bat dago, baina zer aurkituko dau pertsona bateia Guillotin jokua irtetzen danean? Oraindikan ez da guzti zehaztua. Gustatuko litzaidake izatea plataforma eta puzleko joku bat, eta iraupena izatea behintzat 6 ordu gustatuko litzaidake irautea, baina hori ez dut uste inoiz joku erraldoi bat izango denikan. Da berez, persona batentzako esperientzia da, eta nahi dut jendeak topatzea joku bitxi bat, giro bitxi batekin. Bertone apurbete euskal mitologizi da jorratzen da, orduene, ez dakitze aukeratu duzun
kirotxe hau, ez da, orokorrien, eta ze bat iritu duzuna betik. Bueno, agian azalduko pixka bat jokuaren historia ondo ikutzen zaizue. Berez, Guillotin da, nik parte hartu nuen bigarren jokua. 2015ean, Iñaki Vázquez eta Gonzalo Sardonekin, gure lehenengo bideojokoa egin genuen urtarrilan, Game Jam batean, Global Game Jam 2015ean, eta Guillotin sortu genuen, lehenengo bertsioa txuri beltzekoa, dagola zeran, Newgroundsen dago oraindik igota. Bertsio hori sortu genuen 2015ko udaran, eta egin genuen zen txuri beltzeko joku bat, eta planteamentua zen pixka desberdina, oraindik etzakan euskal giro hori, baina mekanika nagusia ja bertan zegoen. Zela, hori zerera bururik gabeko persona bat, joaten dena buruak mozten eta jazten. Oinarri hori hor zegoen. Eta gero pixkanaka, azkenean nik nire kontura garatu nuen, eta hori, orain da joku bat desberdina, eta, bueno, osatuagoa ere, oraindik asko falta zaio, baina osatuagoa ere bai. Eta euskal mitologia aukeratzea, ez dakit, ohikoagoak izaten dianak beste bideojoko batutan, adibidez, japonierako kultura edo bikingoana, zailtasun bat dala iruditzen zaizu? Ez zait iruditzen. Nik uste dut orokorren parte hartzen duen joku guztietan saiatzen ez pixka zerbait berezia edukitzen. Eta iruditzen zait berez euskal mitologiako bideojoku asko ez daudela. Berez Guillotin ez dut izatean nahi proiektu bat euskal mitologiari buruzkoa. Baizik eta gehiago daulako mundu bitxi bat, nun euskal puntu batzuk dauden. Justo egia da trailerra, badirudi oso euskalduna dela. Baina jokua ere ez dakit izango den hain euskalduna. Badaka euskal giroa eta hori, baina ez dakit gai nagusia izango den. Gehiago gai nagusia da plataforma eta puzleko joku bat, umore pixka batekin, beldur pixka batekin, eta euskal giroarekin ere. Honek, jokuak, Ibai, badauka beste referenterik ero, zuri hau okurridu jatzun, ez? Botereak aldatzen joatia, eta igual beste jokuren batian be ikusi izan dugun mekanika bada, ez dakite hor daukan referentzia jakin. Egia esan hori, ez dut aipatu, sortu genuenean jokua, Game Jamean eman ziguten gaia, por cierto, Game Jam bat ez bakizute zer den, dira bideojoku sorkuntza maratoiak dira. Bertan, gai bat ematen dizute, eta edukitzen duzu, 2 egun, 3 edo astebete joku bat egiteko. Bertan eman ziguten gaia izan zen, You are the monster, zu zara munstroa. Eta iritsi ginen ondoriora, munstro mota bat izango zela, bururik gabekoa ez, botereak lapurtzen di joana. Aipatu duzun bezala, egia esan buruak aldatzearena edo botereak aldatzearen ideia bideojokutan ez da gauza original bat. Osea, ez dizu esalduko ez den gauza bat. Mega Drivean bat zegoen joku bat oso mitikoa Dynamite Heady, eta ez dakit, badaude joku gehiago ere, bai buru aldatzen dena edo botereak aldatzen zaizkiona, eta horren arabera bete berditu zera gauza desberdinak. Jokoen influentzia bat etortzen zait burura Game Boyeko Super Wario Land, edo Wario Land. Adibidez, erreferente polita iruditzen zait, baina bueno, asko izango ziren. Hemen, oin, referentzia eta zitzeiten ari gala, atzo bilin nintzen zuen horrealdeko demoa edo alfa bertzio horretan, eta Gonzalo Sardon egindako musika pilat gogoratu zin Silent Hill ian, fondoko soinu horiek. Erreferentzia izan dezute Silent Hill bia? Nik uste dut zerbait daietz, Gonzalori Silent Hill, Gonzalo da survival horrorren zaletu oso handia, eta bere joku gogokoenak Resident Evil eta Silent Hill, eta Silent Hillen girotze lana da bikaina, eta nik uste dut referentzia zerbait hartuko zuela, segurazki, nahitaz edo nahi gabe. Oso nahi irutu zitziten soinu handa, ez da nahikoa, esan dezagun, garapen txiki hauetako jolas batek. Egia esan guk sorte handia dugu, jokuak bai Game Jametan edo, enkargu txikiren bat egin izan dugunetan, musiko propioa dugula. Hori lujoa da, normalean azkenean, joku txiki bat garatzen denean, beti baztertuena izaten da askotan musika eta soinuak izaten dira baztertuenak. Normalen beti garrantzitsuenak ematen du izan
direla beti grafikoak eta programazioa bakarrikan. Baina musikak pixo handia du. Bueno, baina, zuk oin komentau dozu, ez? Musikak zelako pixua, komentau dozu bai Gonzalo. Bizkan, Somorro Studiosi buruz komentatzen bazinkan zeintzuk zaten, eta zer egiten dozuen, zube badaukazu zure perfila, ez? Markatu hagoa. Bai, originalki Somorro Studion ginen 3, Iñaki Vázquez, programatzailea eta joku diseinatzailea neurri batean, ni grafista, eta bueno, ideia asko ere nereak dira, grafistak animazioak ikusten den guztia nerea da berez, eta musika Gonzalorena. Gero denborarekin, egin izan ditugu lan asko elkarrekin, baina lan batzuk egin izan ditugu norbait gabe. Adibidez, Guillotin azkenean nere kabuz, azkenean programatzen ikasi nuen, eta programazioa, grafikoak, jokagarritasuna, jokoaren 90% edo nerea da Guillotinen kasuan. Gure webean dauden beste joku batzuetan, baten bat nerea da ere, zatikan, bueno, leheno genuen ohitura, lagunon artean edo bide jokoak oparitzeko urte betetzetan. Eta askotan egiten ditugu, gure ideiak, agian Gonzaloren kasuan adibidez, zuen ideia bat, egiteko puzzle, esplorazio joku bat. Orduan gure lehenengo 3 dimentsioko jokua, izena du Dumboa, dela Irungo auzo batean, bere auzoko gogokoena, eta bere diskako abesti batean oinarritua dago, adibidez. Eta hori, bere saiatzen gara, 3ak parte hartzen gauza guztietan, game jametan, edo hori enkarguren batean, baina beti ezin da. Baina, bai, kuriosua, ez? Bentsat, esan nahi ez betetako edukiak, ez? Azkenean. Pentsatzen dut hori, behintzat saiatzen garela ideia bitxi xamarrak aurrera eramaten. Adibidez, gure katalogan, egin ditugun proiektutxoen artean ere erraldoi dago jokua, dela, nik uste dut egin dugun joko originalena, nun kontrolatzen duzun errobot erraldoi bat, baina zuk ez duzu zuzenen kontrolatzen baizik eta kontrolatzen duzu barruan dakan zientzilaria. Orduan, barruan dakan zientzilaria mugitzen duzu robotaren barruan, tripen barruan, eta makina bakoitzak balio gauza desberdinerako. Oso zaila, Oso zaila, ideia bitxia da, baina nik uste dut garatu behar dela. Azkenean, game jamak edo, askotan, nik nire kabuz ere prototipoak probatzen ditut. Prototipoak egitea komeni da, baina egia da gero, agian garatzea edo gauzak bukatzen saiatzea da garrantzitsua. Edo hori multijokalari moduan igual, bai, esan izan didate, zara lehena hori epatzen duena erraldoi, bai, mugikorrakin, edo zerbait ondo zela multijokalari izate, bai. Eta hori, saiatzen gara, eta saiatzen naiz, parte hartzen duan gauza guztietan ideia bitxi xamarrak egiten, orduan, hori ez, giroarena ere saiatzen gara normaletik ateratzen, edo hurbiltzen, hobeto esan da, bai, hemen inguruko gauzetan oinarritzen, edo hemen auzo bat, edo hori euskal giroa, edo zerbait desberdina egiten. Azkeneko game jamean gogoanakan stop motioneko plastilinazko zerbait egiteko, zatik, animazioko irakasle izan naiz, demora askoan. Eta hori, egin genuen joku bitxi xamar bat plastilinazko grafikoekin. Eta, nahiko arro gelditu nintzen, ojo por ojo izena du, doainik dago gure webgunean, ez dago bat ere bukatua. Baina, saritxo bat irabazi genuen. Spain Developer Game Jamen, uste dut, bigarrenen parte hartu genuen, eta grafikoetan bigarren edo hirugarren saria. Uste dut hirugarren, janezko batzen. Bueno, alata hori da. Lander, bakatu, zerbait esan behar zinuan? Ez, oin, gondala eskometan girotxi bertokoa da urbiltzi edo hori dena, bebai, euskerien inguruen, ez da, puru eta berroetako, ia zuen jokuek, euskeratzeko asmoa, alegin etxen duzuen, eta hau Guillotinen kasuen ia euskeratutu ikotziko dugun, edo? Nik argi dakat, baietz. Gertatzen dena da, orokorren alferkeriaz edo denbora faltagatikan bukatu gabeko proiektu bat egiten badut, agian nahiagot ingelesez jarri jende gehiagori iristeko, baina, berez nik adibidez programazioa berare euskeraz egiten duen neurri batean. Eta, bai, niretzako hizkuntza oso garrantzitsua da, nik Guillotin asmoa dakat minimo egotea euskeraz, gallegoz, gazteleraz eta ingelesez minimo. Bentsat lau hizkuntza horietan egotea, hori argi dakat adibidez. Eta bai, etzako, euskalduna naizen bezala,
eta kontsumitzailea naizen bezala, garrantzitsua iruditzen zait. Adibidez, badugu enkargu bat egin genuen aurreko urtean, kontsumo biderentzako horrelako joku ezitzaile bat egin genuen, eta joku hori dago bai euskeraz eta bai gazteleraz. Eta hon pixka da tal teknikora helduz, jolasa garatzeakoan motor grafikoa edo entorno jakinen batera daukazue joera edo momentuan proiektu bakoitza behar duenan arabera aukeratzen zute? Ba, egia esan joku gehientsuenak egin ditugu erabiliz programa bat asko gomendatzen duena, izena dula Construct, orain bertan duela gutxi ja Construct 3 pasa naiz, 3. bertsioa, lizentzia berritu dut. Eta da programa bat, ni adibidez naiz berez programatzailea, baina horrekin jokoak egiteko gai naiz, gertatzen dena Constructek duen muga oraingoz, da bidimentsiotan egin daitezkela jokoak. Eta persona bat entzak, uste dut mod batzuk badaudela internetez jolastu alizateko, baina hori, orokorrean, gure joku gehientsuenak egin ditugu Construct erabiliz. Justu 3 dimentsiotan egina dakagun jokoa, dago Unitykin egina, eta hor bai Iñaki programatzaileak, zerbait gehiago ikasi behar izan zuen, edo errepasatu zerbait Unity nek utzita zakan. Eta hortarako, bestela orokorrean Construct erabiltzen dugu eta gomendatzen dio jende guztiari. Interesatua baldin bada zaudete, bideojokutan lehenengo pausuak emateko, sortzeko, frogatu Construct doako bertsioa badu, eta oso erresa da, Oso ondo, osea que hor badaukagu pendiente klasetxo bat, bai? Bai, badakizu baietz. Bai. Eta gero, igual, etorkizunera begira, Dauzkozu pausuak pentsatuta, ero soia aldozun horrian aurreratzen, dakuzu buruan noiz geratu, noiz iritsiko dan ja amaiera, jokuarena. Ba, egia esan hori, naiz eta berez 2015an hasi genuen, nik proiektua serio agortu izan dut beranduago. Eta, bueno, nik uste dut denarik dakigun bezala azkenean eguneko lan bat edukitzea eta aldi beran proiektu personal bat edukitzea ez dira oso bateragarriak. Eta bai, gustatuko litzaidak iristea puntu bat, nire proiektuei dakadan aukera nahi duan denbora guztia eskaintzeko. Nola izango den hori, enago ziur. Baina, bueno, pentsatu izan ditut, nik uste dut ez baute esaten zuek esango diazutela, gaur egun gehien erabiltzen den herramienta, pauso hori emateko izaten da crowdfundinga, nik uste dut ezagutuko zutela, Bai. Eta hori crowdfundinga, hori zagoenena da Kickstarter, edo Indiegogo, maila nazionalean badaude beste batzuk ere. Eta hori aukera bat ikusten dut, baina beste alde batetik ere nik uste dut crowdfundingan gero eta zailagoa dela ere. Zatik azkenen crowdfundingan daude ja ez direnak talde txikiak, eta ari dira sartzen enpresa asko, ez direnak proiektu personalak, edo ez dakit nola esan. Ja, bide bat egina dutenak, eta azkenean berez crowdfundingaren ideia originala pixkat galtzen ari dela iruditzen zait, eta ikuste ditut proiektu asko egia esan, itxura ona dutenak, baina ez direla iristen beraien helburuak betetzea. Orduan, ez dakit, ni ere naoziosten izango den bidea, baina, bueno, neko buru gorra ez. Beraz, bueno. Ez dakitzen da igual olako talde txiki bategaz zelan detoan garapen prozesu, ez da? Beste enpresa antizio bat askotan badakigu gitxi gora bera, hierarkize edo zelan mobitzen da, baina zuen kasuen, ez dakitze zelan konpontzezarien edo? Bueno, Guillotinen kasuan buru askorik ez dago, nik egiten dut dena, baina beste kasuetan normalean zati handiena Iñakitanik egiten dugu, eta nahiko kimiko ona dakago, ondo moldatzen gara. Eta normalean, ez da errexe izaten, nik uste dut bizitzako gauza komplikatuena taldean lan egitea dela, eta batzutan ez da taldeak txikiak izan ez du esan nahi funtzionatzen dutenikan. Nik uste dut gure kasuan baietz, edo orokorren baietz. Eta hori, bai game jametan edo enkargu txikietan edo nik uste dut ondo moldatzen garela, eta jerarkia bat ez dakago, baina normalean ideiak botatzen goaz,
eta saiatzen gara denen ideiak nasten eta elkartzen. Nik uste dut bakoitzak bai beraldetikan jartzen duela. Normalean, azkenean izaten da, adibidez, azkeneko aurreko urtean egin genuen Ojo por Ojoren kasuan adibidez, gaia zen duelo, ez? Edo orduan nik argi nuen, nahi nuela egin mugikorreko juku txiki bat, agian txandaka pasatzeko, txandaka ibiltzeko, pass and play bat izatea, mugikorrekin. Baina nik argi nuen, berez, pentsatzen nuen plataformakoa, edo zerbait arruntagoa izatea. Gero Iñakik esan zuen, ideia ondo dago, baina divertigarriagoa egin daiteke adibidez, horrelako daka zapaldu eta personaiak jaurti egiten dituzu. Orduan horrek gehitzen dio horrelako prezisio falta bat bezala, eta nik ere nahi nuen presio egotea jokuan, orduan jarri genion denbora bat, turno bakoitzari, eta gero musikariak ez, Gonzalok adibidez esan zuen, abesti bat egon beharrean, egingo zituela, musika edo denbora horren iropeneko abesti motzak egingo zituela. Eta hori nik uste dut azkenean ideiak elkartzen doaz, pixkanaka, eta gauzak lotzen dihoaz pixkanaka. Esaten dozunagaitik, igual, sormen, ero prozesuari bultzada handienak beti game jametan emoten dotzazu ez? Osea, ez da izaten gero juntatzen zatela atzalde baten eta saio bat egiten dozuela ordu batzutakoa, edo bai? Egin izan dugu, game jametatik kanpora egin izan ditugu, agian ez dut hain ondo funtzionatzen. Gure kasuan beste hitzakian bat izan da, esan dizut. Urte betetzen... Nik uste dut klabea dela askotan datak jartzea. Datak jartzea, nik uste dut, nire kasuan, eta nik uste dut asko karrazoia emango diazutela, datak jartzea proiektuak aurrera eramateko klabea da, batez ere ez zarenean hortikan bizi. Adibidez, aurreko urtean egin genuen kargutxoan edo horrela, berez data batzuk bagenituen, eta data horietara iristeko az genuen arrazorikan izan, baina egia da batzutan, datak ez edukitzeak ez, proiektuak bukatzen, proiektuak luzatzen direla, eta luzatu. Eta batzutan ondo dago mugak jartzea. Galdera bat, Euskal Herri maila irutzen zaizu ingurune egokia dela ez jada jolas bat egiteko, baizik eta behin jolas bat egin da industria honetara dedikatzeko profesionalki eta proiektuak aurrera eman, eta ja, konpainia bat handitzen hasten saiatzeko. Edo hendik badaude hemen. Nik ez dakatoleko super ezagutzarikan, nik nire iritzia emango dut. Bai. Nik uste dut oraindik oso berde gaudela. Badakit baudela enpresa desberdinak Euskal Herrian, orokorrean txikiak izaten dira, eta nik uste dut oraindik ezin dugula esan industria bat dagoenekan. Nik uste dut, adibidez, Espainia mailan agian industria zerbait badago, Madrid eta Barcelona eta toki batzuetan, baina nik Euskal Herria oso atzean ikusten dut. Bai, prozesu osoan, industria batean nik uste dut azkenean behar direla lehenengo hezkuntza bat egon behar da, gero laguntzak egon behar dira, eta gero ere egon behar enpresa batzuk, edo interes bat egon behar da. Eta nik hemen ez dut guzti hori ikusten. Nik ikusten dut, Euskal Herri mailan nik jende ezagutzen dut, talentu handiko jendea, azten dela bere kabuz, eta gero hori batzutan lortzen dute, enpresa bat sortzea, eta joko aurrera eramatea, baina berez industria nik uste dut ez dela existitzen. Bai, ez, gurean industria da bat, eta konparauta oso makina herramienta adibidez, daukan indarramen da, ez dago beste leku batean, estatu maila, baina, bai, egia da, nire zurekin guzti dadoz nago, ez dakite zuebe, bai, baina ez da existitzen, kontzeptu hori buruan sortuko software enpresa bat, eta badare batzu, baina, Eta globalizazioa lagunduko dago, kulturan hemen beti izan du indarra musikak edo literaturak edo, baina bideojokoak, nik ez da, beti oso euskaldunak hartu du bideojokoak, arrotzak, amerikarrak, zea bezala eta ez du barneratu, ez dakit. Urte batzuk atzetik bezala, Bai, urte batzuk, bastante urte atzetik gaudela irutzen zen. Bai, nik uste dut ere hori, beti ibiltzen garela atzetikan. Musikan ere, segurazki atzetik ibili ginen bezelan, literaturan ere, komiki gintzan ere nik uste dut bidazko dagoela egiteko, zinema gintzan ere, orain ikusten dut gauzak aurrera egiten dutela, eta badagoela,
baina nik pentsatu nahi dut dela bide luze baten hasiera. Ikusten dira gauzak, produktu onak ikusten dira, produktu onak, zentzu guztietan, baina hori, nik espero dut bide luze baten hasiera izatea. Ondo. Eta, guillotine eta azkena ojo por ojo aparte, baukazute proiekturen bat oain garatzen izatena? Proiektuak, nik uste dut denek dazkagula ideiak buruan, eta berez, niri guillotin da nire proiektu nagusia eta kutxuna. Eta saiatzen naiz denbora aurkitzen, ez da erresa izaten. Zer gertatzen da, batzutan proiektu handi bateri aurre egitea zaila egiten da. Ikusten duzu, hainbeste dagoela egiteko ez dakizula batzutan nondik hasi. Edo nondik jarraitu bat esan da. Eta hori tarteka, gustatzen zen ere denbora librean, prototipo txikiak egitea, berez gustatuko litzaidake zerbait erresagoa bukatzeko adibidez, mugikorreko joku simple bat, gustatuko litzateke mugikorreko joku simple bat egitea estetika oso markatu batekin, eta etorkizunera begira guillotin amaitu ondoren gustatuko litzaidake nire ametsa izango zen beste askoren artean, esplorazioko joku bat egitea. Esplorazioko jokua, neko xelebrea, eta ere ideia bitxiak sartuz, eta hori, generoa pixkat aldatuz. Hoi momentuan ze daukazu buruan, naiz eta genero aldatzeko asmo daukazun. Esan nahi dut, zela dau, etortegat, izan zela esan, esplorazioko joku hau. The Vanishing of Ethan Carter. Hori, Ethan Carter hori. Bueno, hori... Ero, ez dakit, estilo hori, ez esaten nahi duzun esplorazio jokuakin. Edukitzea horrelako uarte edo herrialde bat edo esploratzeko, eta edukitzea personai bat, izatea joku bat nahiko lasaia, agian izatea pertsonaia bat baina gehiago, mekanika desberdinak, eta gustatuko litzaidake noizbait, hori. Egia esan beti tentatzen hau, kartetako joku bat sortzeak edo horrelako zerbait, baina dira ideia oso urrunak ikuste ditut. Oraingoz, guillotinen zentratuko naiz, eta guillotinen lan asko dakat egiteko, buru mota asko daude, guillotinen arazoetariko bat neurri batean da, adibidez, etxaiak sortzen direnean, ezin dute dozen etxai jarri, zetik pentsatu behar, etxai honek burua uzten badu, buru honek zer gehituko dio jokuari. Ideia ere ez da antzeko buru asko egotea. Eta, normalen prozesu izaten da gehiago, ze habilidade nahi dut gehitu jokuari. Nahi dut personaiak hau egitea, ze itxura emango diot, eta buru hau nola lortuko du. Eta, horrela izaten da, oraingoz nahi ditu gehitu, harinez egiten hilerria lantzen ari naiz, nahi dut inauteritako gaueko hiri bat, trailerrean ikusten da buru handia, eta nahi ditut horrelako festetako elementuak sartu. Horrelako itxas herri txiki bat ere sartu nahi dut, izan daiteke lagian ondarrabi bat, edo horrelako zerbait. Eta hori, nahi ditut elementuak gehitzen joan, eta gero jokuan gustatuko litzadak ere adibidez mapa bat egotea, eta mapantzuk erabakitzea, norantz joan, pantalla batzuk edukitzea amaiera desberdinak, pantalla betetzeko edo osatzeko forma desberdinak egotea. Adibidez, giltza bat erabili baldin bauzu ate batetik sartzeko, mapan desblokeatzen duzu bide bat. Baina aldiz, erabakitzen baldin bauzu beste zerbait egitea, erekide joango zara beste nunbaitera. Eta horrela ere, arrazoi bat egoteko, pantailetara itzultzeko, eta bar. Hori, esan duzu moduen, Wario Landen mekanika horrek hartut ez da. Hori da. Eta hori, nahi ditut, eta gustatuko litzaidake, pertsonaia mitologiako eta bestelako pertsonaia gehiago jartzea, horrengoz ikusten dira patxi errementaria, ikusten da sorgin bat, eta ere hori gustatuko litzaidake egon nintzen, inauteritako pertsonaiak begira, nola dira, Iantzi, nola da, lantzeko inauteritako personaiak begira egon nintzen, bielotxin edo horrelakoak ere, eta pixkat, aitzakia badakat ere, euskal folkloreari begiratu bat emateko, eta erabakitzeko zer hartu, zer ez. Badare, ametxetan sartzen dien horrelakoak eta danetik, esplatate, kiston aukerak ematen dutzu. Bai, denetik dago, bere zenakan asmoa, baina galtzagorriak ere tentagarri da sartzea. Hori, azkenik gana egotitzu aukerie, bai zuk ezagutzeko eta gero zuk moldatzeko, bai zure erara, ez bakarrik. Hori da. Bai, hori da, nik,
Niretzako ez da izango euskal mitologiaren bertsio estandarra, izango da, nire ikuspegia edo gilotinean ikuspegia. Hartuko ditu jokoak nahi dituen elementuak eta bihurtuko ditu, batzuk bertsio asko izango dira ilunagoak, beste batzuk ez, egia esan ipuietako elementuak jada nahikoa ilunak dira. Bai. Eta hori gutxi gora bera, hori da, buruan dakadana. Neri bai, animazioak pila gustatzen jat, zela daren, saltuak eta uretatik dabien bitxartian, zela ikusten den txipuztinak eta hori brutala pentsatzen jat, azkenean zu esan dozu, animazioan nahiko aditua zala. Bueno, aditua, nik uste dut beti dago ikasteko, baina nire helburuetariko bat jokoan da, itxuraz oso eragargarri izatea, edo saiatzea behintzat. Batez ere kolore aldetikan eta animazio aldetikan. Pixel arta izatea erabaki nuen, asko errezten duelako. Pixel arta nahiko azkarra da berez. Ostia, baina bera pixel arta bera bezaia da, ez? Bai, pixel arta alde batetikan eskertua da, baina beste alde batetikan ohitu egin bertzara ere. Adibidez, pixel artarekin ez dena nik ez duana gomendatzen da, bozetu gehiagia egitea. Nahi baldin baduzu ilustrazio edo bozetu batetikan oinarritu eta pixel artera pasa, gilotinen kasuan bezala erresoluzio nahiko gutxi badu, oso komplikatua da. Zatikan, agian dituzu buruan, ingoizkio detalle batzuk, eta behin inguru haun, eta edukiko ditu apaingarri hauek, eta azten zara, eta ikusten zu pixelak ez dutela. Ezin duzu sartu, ja. Orduan, ondo da, bozetuak egitea ondo dago, baina formak edo horrelakoak. Pixel artean nik gomendatzen dut, xaguarekin, marraztea, eta marrazten joatea, eta horrela. Ze programatan egiten duzu? Hori da, aipatu behar nena. Nik oraingoz erabiltzen dut, egia esan Photoshop, bertsio oso zar bat erabiltzen dut, baina asmoa dakat, segurazki kritara salto egiteko. Krita da doakoa eta erekia nik uste dut ezagutuko zutela. Bai. Eta hori, duela gutxi egon naiz froga batzuk egiten, eta oso gustora egia esan, oso gustora. Batean atera zitzen programatika. Baina egia esan horiek, ere dudatan, norbait baldin badago dudatan, zerbait ikasteko, krita oso ondo dago eta doakoa da. Eta interneten bideo asko daude, laguntza asko dago. Oso modan dago, animazioa eta marrazteko asko. Berez kritak da hori bidi mintxotan marrazteko, Photoshop ezagutzen baduzute eta antzeko zerbait, baina doakoa. Balio du bai marrazteko estilo guztietan eta animatzeko ere. Eta hori ere badu arkatz bat, pixel arkatza badu, eta bueno. Eta hori bizitza desente erresten du. Egia esan, tarteka pentsatzen dut, agian, adibidez, guk Somorro Studiok badu bai YouTubeko kanala, Instagram, Twitterra eta bar, eta agian tarteka pentsatzen dut, agian edukia sortzea, hori adibidez, konstrukteko lehenengo pausuak, edo kritako lehenengo pausuak, edo tarteka pentsatzen dut. Horrelako zerbait egitea. Askorentzat oso interesgarri izango zen, bai. Eta, igual izteko, zergatik, hemen pantailan daukagu, ez? Instagram izango zen Somorro Studio, zuzenian, ez? Gure horri nagusio da itxio, somorrostudio.itch.io, hor dauzkazute gure joku guztiak edo, gehientsuenak frogatzeko. Badugu Instagrama izango zen nagusia, agian. Eta Twitter ere badugu, eta YouTubeko kanala, eta Facebooka ere bai. Nahiko hilda dago Facebook, baina badakau. Nahiko hilda dago Facebook orokorrean, ez? Bai. Eta hori, bukatzeko, nik bai ditut beste animazio marrazkiak eta bar nire kontu pertsonalian, nik bai aizpuru interneten behiratzen baduzute, bakat bloga eta zera, Instagrama eta bar, eta gure musikariak daka bere bandcampa, dela amenaza tape, izango zen amenaza tape, bai, ingelesez, .bandcamp.com, bai. Osondo. Mila esker. Eta esklusiba bat eman dezakezu fetxa noizko izango dan gilotin? Ez, zatik, asko falta. Vale. Pazientziakin hartu, zatik, urrun ikusten dut angoz. Eta hori, mila esker gonbidapenagatik, eta asko posten naiz hemen egoteaz, eta noizbait agertzen naiz hemen digan berriro, seinale hona izango da. Seguro hortaz. Vale, mila eskeri, bai. Eskerrik asko. Agur. Eskerrik asko,
Ibai eta Somos Studio egin duen lanagatik eta elkarrizketagatik baita. Honekin, agur esateko ordua dugu eta laster berriz egoko garelakoan agur bat. Bueno, Lander, Aritz. Agur, ondo bili. Vale, Bai. agur.